egileak gainean baten faltan bi, eta biak ere handiak. Itzaren zentzu guztietak, dioin galtuagoak eta kategoriak. Oso jende estimatua bere lanean, eta esango dute euskal kulturan oroar egiten duten lanagatik, eta lehenbiziko aldiz elkartu direnak liburu bat egiteko. Idoia Torregarai, nire ondoan dagoena, eta Patxi Ugarte, eskuineko aldean. Bada, Idoia ezagutuko duzue, batez ere, UEUko prentsa ardura duen moduan egiten duen lanagatik, eta sare sozialetan ibiltzen baldin bazarete, presentzia handia dauka, eta arrakasta nabarmena. Eta han hasi izan Idoia guain dela urteak, esan ditxoak botatzen, txioak, eta batzekoatenak, nola esan duke, eguneroko errealidadea erretratatzeko gaitasun bat, baina ez modu kostumbristan edo errealismoaren erretratu huts bat eginez baizik eta alderdi, ez dakit, ifrentzua erakutsiz, humorez eta lirismoz, hau da, poetikotasunez aldibenean, ez da? Eta, zoro puntu batekin batzutan, baina beti aldarte ona uste zuten gogoetak eginez, ez da? Eta garai hartan edo gerosiago edo, Patxi Ugartek, ez dakit, auzolaneko sorkuntzan sinisten duelako, edo ideiak agortzen ari zitzaizkiolako, hasi zen, asean behin edo, sarean agertzen ziren ideietatik baten bat hartu eta ura marrazki bihurtzen bere eguneroko berreru naturatirako erbinetako zerarako, ez da? Marrazkirako. Eta askotan hartzen zituen Idoiarenak. Pentsatzen dut, Idoiari inbidiaz begiratzen ziotela zerean, ez da? Sarean nabilen jendeak eta ohore bat zanako, Patxi Ugarte finkatzean norberaren ideia batean, txio batean, ez da? Eta nik uste hortik, etorri zitzaiela ideia batari edo besteari, hori kontatuko digute haiek, liburu egitekoa. Eta ni editore moduan, egia esan, inoiz baino lanik gutxiena egin dute liburu honetan, dala egin zegoen, bai marrazki bai testu, eta niretzat plazer bat da, hemen egotea, bi egile handi hauekin, eta zuen aurrean. Eta besterik ez daukat esateko horrekin. Eta zuen aurrean. Nora hasiko da? Eta, aipatu behar dut, hasi baino leheno, kalkulatzen aritu nire, nire lanbidean zehar zenbat prentsaurreko antolatu behar izan ditudan, eta uste dut hau da lehenengo aldia, bestaldean nagoena, horrek ere ematen dit neurrianik bestei agintzen dietenean nola egin behar duten, gero norberak ere egoten ikasi behar dula. Eta, nik kazetaritza ikasi nuen, alde batetik idaztetik bizi nahi nuelako, hori argi naukan. Besteak beste, ez dakit, aberasteko asmori behintzat ez naukan, eta hori egia esan ez da realitate bihurtu. Eta asko idatzi dut, elkarrizketak idatzi ditut, prentsaur asko, bakarrizketak, gidoiak, podcastak, baina sekula, txostenak ere bai. Mendakinak. Baina libururik ez, eta orduan zer bikoitza da, ez da niretzako zer honetan alde, plan honetan egotea edo zer honetan egotea alde honetan. Eta Xabierrek aipatu du, ez da, nik Twitter topatu nuen, dozena bat urte edo izango litzateke, eta topatu nuen toki bat interesgarria, orduan, oso, euskal jendartea ere, ez dakit jendartea izan daiteken, baina, bat egiten zuna, beraien iritzia, komunitate bat, ez da, txio herria edo deitzen dioguna, eta, gustatzen ditzaidan bertako iritzia, gauza askotarako, ez da, jakitik eta jende ezagutzea, eta hantxe, topatu nun baita ere, 140 karakteretan, zer garai horretan 140 karaktere zian, halako esaldiak botatzeko aukera, eta nire pixka bat sormena bideratzeko tokia. Izan ere, inoiz ez meneuki ez denbora, ez animorik liburu bat idazteko, eta behar horre ematen zian, halako eskape bat, nire burutazioak eta iteko. Eta gainera, kazetaria izanik, baita ere titularretan mundua ikusteko joera horrek ere laguntzen zuen, baita ere halako istorio txikiak
idaztea. Eta gainera gogoan dut hasieran hartan alter ego bat ere sortu nuela, Josune Estiliz izena zuena, eta personai horren inguruen bizitza oso bat Ilapantzailea. bai, sortu nuen, eta joko asko eman dindei sare sozial honek. Eta bideo horretan, noski, nik ezagutzen nuen, Zaldieroa, ezagutzen nuen, egunkaritikan zetorren bere zintak eta bere argitasun hori, humorearekin ere zenbat gauza egiten zituen, baina berak ez ninduen ezagutzen, baina baita ere Twitterren ezagutu ginen. Lehen txioa marraztu nuena, Josune Estilisten ezagutzen uste dut. Hori da, duela urte. Ezagutu gabe, idoia. Hori da. Eta gerora, Xabierrek esan duen moduan baita ere, hasi zen marrazki batzuk, nire txio batzuk marrazten, eta nik hori bezala hartu nuen, azken finean, berak aukeratzea, bazelako hautatua izatea, eta horokitzealako, kategori bat, esan genezake Txiolandian, eta egia da, zuk esan dezuna, jende asko gorroto ninduela, askotan agertzen zirelako nireak eta ez beraienak. Eta horrela genbiltzala, eta dagoeneko elkar ezagutu genuen, aurrez aurre, bakoitza zein izan, eta pentsatu nila dagoeneko, urte asko, txio asko, hasi nintzen mikroipuin traolarekin ere idazten, horiek, azken finean, gero haizeak eraman ez zitzan, behintzat danak pilatuta egoteko. Eta hortikan etorri zan pixkat gogoa ere, mundu virtual eta, ez dakit, inmaterial horretatik lurrera ekartzekoa. Eta badira 2 urte edo pentsatu nuela, ze polita izango litzateke, horiekin, liburu bat egitea. Noski hori pentsatzen dugu, idazten dugu guztiok, ez da, balio dutela, merezi dutela, eta proposatu nion, Patxiri ea preste egongo litzateke liburu hau ilustratzeko. Azken finean urte asko daramatzan nire mikroipuin asko zatzen, eta beste ilustratzailerik ere ez nun nahi. Azken finean, berako oso ondo ezagutzen ditu nire zoroaldiak, nire zeak, eta nik uste dut politia izango zitakela olako zerbait egitea, eta baietz esan zuen. Ez? Kostazitzaion, ez pentsa, hasieran baietz esan zuen iran, baina azkenean nire terrenora ekarri nuen, eta gero Xabierren gana jo nuen zuzenean, eta zen nioen Xabier. Badakizu zer dagoen, nire mikroipuinak zuk ere ezagutzen dituzu, Patxi ere bai, Patxiren ipuinak, eta zer iruditzen zaizu liburu bat egiten badugu, eta nire zorionerako baietz esan zuen, segituan gainera, eta azkeneko urte honetan aritu gara pixka bat hau ontzen, ez da, mikroipuin liburu txiki handi hau, ez da. Eta zer topatuko dugu hemen? Topatuko ditugu 150 mikroipuin, historio txiki, gauza askori buruzkoa, baina nire osesioak ere bertan agertzen dira. Janarekin konturatu naiz badaukatela lako obsesio rekurrente bat, kroketak noski agertu behar duten, ere marka badirelako baita ere Txiolandian, maitasunari buruzkoak ere, edo poltsa beroari buruzkoak, hau da, aukeratzen dituten gaiak oso gertukoak dira, gure bizitza, nire bizitzarekin lotuta egunerokotasunan topatzen dituten gauza txikiei buruz historiak idaztea gustatzen zait. Gustatzen zait, momentuko txinparta baita ere aprobetxatzea, ez da? Momentuan sortu eta momentuan idatzi, gero, nahiz eta behar bada zuzendu egingo nuen, badaude batzuk ere, juxoegoan ere egindakoak, baina orokorrean, ala bulkadari jarraituz idatzitakoak dira, egunerokotasunari esan dagoa, eta nik usten dut, oso divertigarria izan da baita ere ipuin hau berarekin, Patxirekin osatzea, azken finean aukeraketa bat behin baino gehiagotan egin behar izan ditugu, zeintzuk kanporan, zeintzuk barruan, gero berak ere aukeratu zeintzuk nahi zituen marraztu, eta berriro ere irakurri eta berriro ongi pasa du, umore asko daukatelako baita ere, besteak beste. Eta nik usten dut, liburuare bere formatuan ere ikusten duzu, mikroipuinak izan behartuen baita ere formatu mikro bat eduki behar zuen. Berriz, izenburua ere ez dugu burua gehiegi nekatu, mikroipuinak hartu dugu horrela gure alde egiteko baita ere, hau da, kantu bat beste batzuk egiten duten bezalako mikroipuinak hartu dugu hitz generikoa bezala, bazken finean, gero mikroipuinetaz hitz egiten darien guretaz gogoratzeko baita ere, eta hori bada, baita ere marka sortzea, eta
horrela egin dugu. Eta uste dugu, irakurtzea gustoko jendearentzat izango dela liburu atsegin bat. Izan ere, ez dira behin irakurrita ongi, izan daike, baina behin baino gehiago irakurtzeak ere nik uste dut ekarri dezakela hor bigarren irakurtaldi bat, edo bigarren hausnarketa bat, edo denalako txokolatea bezala, ezta? Mikroak dira, baino gelditu daitezke hor gure oroipenean, ezta? Denbora luzez. Eta aldiz, irakurtzea ezaiena hainbeste gustatzen edo, testu gutxi daukate, eta marrazkiekin, zer nahi duzu gehiago, ezta? Orduan, ikusten dut baita ere, momentu txikiak aukeratu daitezkela liburu hau irakurtzeko, lasai balin bazaude ere bai, baina hortxe balin bagaude baita ere ezakizen autobusaren zain edo balin bagaude ere, liburua ere poltsikotik edo atera dezakegu eta gozatu dezakegu momentu horietaz. Eta nik usten dut gainera, bagenuen asmoa liburu moñoño bat egitekoa, oso estetikoa zana, minimalista izango zana, oparitzeko ere nik usten dut, edo zeinentzat izan daitekena alako kapritxo bat baita, azken finean, nire apeta batetik sortzetik gero orain hemen dagoenera, eta besterik ez, Patxiri emango diot hitza, zehaztu nahi dugu. Hemen norbaitek hainbeste aldiz entzuna Twitter pentsatuko dugu, hau izango da Twitterren dabiltzan entzako dugu. Hau han sortu zen nolabait ere, baina mundu materialera egin du jauzi esan dezagun, eta ez dago inongo referentziarik teknologiari, Twitterri, ez estragola, ez abildua, horako punturik ez dago. Ez. Txiolandiako izkribuak, komunitatearen izkribuak badira bezala, erabiltzen. Eta bakarrik ito jarenak, jende askorenak, eta bizten bat izango diren, ez ditut zenbatu, baina jende asko pasatu da. Aste arteetan berrian ateratzen ditugu Txiolandiako zinta horietatik. Eta, gainean nik gustatzen zait gauza motzak utatzea, nire zintetan ere askotan gutxi jartzen dut, ez? Lurrari du. Hori da, txuria. Eta txuria dena, eta minimalismoa, eta hola. Eta orduan zanion baietz, dezagun. Behin liburu hartuta, ikusiko duzu barazki guztiak ez ditugula, egin zen dira, 150 barazki. Eta... Mikroipuin, hori da. Mikroipuin, barkatu, baina egin genitzazke 150 barazki, baina ez ditugu eta hobe, zen bestela kargantea izango zen irudia aldetik. Nire gustatzen zait txuri asko izatea esate bateako, eta barazkiak ere dena ez hartzea. Batzuk daude dena hartzen dutenak, baina gehienak ez dira detaile txikiak eta mikro marrazkiak baita. Eta ez dut gehiago esateko. Animatuko nuke jendia, bere marrazkiak egin ditzan. Nire zeurien lubakietan galdu naiz, honek badu nire marrazkia, baina hurrengoak ez. Eta gero, ere nik uste dut erabiliko ditugula, ez? Dedikatoria egiteko marrazkin bidez baita ere. Eta... ez dut gehiago esateko. Kolore aldetiko ongi dago. Hori da betiko beldurra. Eberi dugu tipografia, Albert Montes da marrazkilari bat, eta berak eta zuen tipografia bat. Eta erabili dugu, batean nire tipografiarekin antza durako.